Egun hon, eta eskerrik asko gaur Durangora ekitaldi honetara hurbildu zareten guztioi. Eskerrik asko ere, babesa eman diguzuen bai eragile eta herritar guztioi, da mila esker gaur ona bertaratu zareten komunikabidei ere. Hemen eserita gaude, Inigo Arandia, Tinko Euskara Elkartetik, Ibon Iza, Zinemak Euskarazetik, Alex Aginagalde, Disney Plus Euskarazetik, eta ni nau Izaskun Rekalde, Netflix Euskarazetik. Ez dira gaur ona ekitaldi honetara bertaratu, gure pantaiak euskarazeko kideak diren, bikoiztaile euskaldunen elkarteko ordezkariak, ez da ere azkenengo hilabeteetan gurekin elkarlanean aritu diren Gamerantza elkarteko kideak ere. Dakizuenez, pantaiak euskaraz, ikusentzunezko munduan, euskarak duen presentzia eskazarekin oso arduratuta gauden herri ekimen eta elkartek sortutako mugimendua da. Joan dan ekainean, arestian aipatutako herri ekimen da elkarteek, gure indarrak batzea erabaki genuen, euskarazko ikusentzunezkoek eta ikusentzunezkoetan euskarak duen egoera larriak irauli eta euskarazko etorkizunen baten alde gure ekarpentsoa egiten, asmoarekin. Zentzu honetan guk sustatu eta babestu ditugun Disney Plus euskaraz, Netflix euskaraz, Zinemas euskaraz eta Irumia Twitch ekimen edo kanpainetan, gaur egun arte, 30.159 sinadura jaso ditugu. Beraz, eskerrik asko, bihotz-bihotzez, sinaduren bitartez guri babesa eman diguzuen herritar eta eragile guztiei. Bestetik, azpimarratu behar dugu, Euskal Herriko txoko ezberdinetako norbanako sortutako laguntzaile sare bat sortu dugula, eta gaur gaurkoz, 460 direla, gure kanpainaren laguntzaile izateko prest izena eman duten norbanakoak. Orduan, eskerrik asko berriz ere, gure mugimenduaren laguntzaile egin zareten herritar guztioi. Jendartea aktibatzea guretzako oso garrantzitsua da, gure aldarrekapenak aurrera eraman izateko. Azken hilabeteotan, euskalgintzako eta ikusentzunezko alorreko hainbat eragileekin ibili gara elkarlanean, hor eskuartean daukazuen manifestua lantzen, hau da, euskal ikusentzunezkoen aldeko manifestua, eta bertan jasotzen diren neurriak guretzako iruditzen zaigu estrategikoak direla. Estrategikoak alde batetik gure hizkuntzarentzat eta baita gure herriarentzat ere. Ezinbestekoa dira neurri hauek etorkizunan euskaraz bizi ahal izateko. Eragile bakan batzuk, etorri zarete ona, egia da, hainbat zaretela manifestu honeri atxikimendua eman diozuen eragileak, eta orain aipatuko dizu. AEK, Apika ikusentzunezko produktoren elkartea, Bertsozale elkartea, Bieuse, bikoiztaile euskaldunen elkartea, EBI, Elizbarrutiako ikastetxeak, Bilboko Kafe Antzokia, Disney Plus euskaraz ekimena, EBE Euskal Herriko bikoizleen elkartea, EIZIE Euskal Itzultzaile zuzentzaile eta interpreten elkartea, N-Kantak, Euskal Ekondix ekimena, Euskal Herrian euskaraz, Euskal Konfederazioa, Euskal Produktoren elkartea, Gamerantza, Ekimen Euskal Hedabideen elkartea, Ibaia ikusentzunezkoen Euskal Ekoizle burujaben elkartea, Ikastolen elkartea, Izarkom, Kantu Kolore, Katziporreta, Euskalgintzaren Kontseilua, Kristau Eskola, Lanartea, Napar ikusentzunezkoen ekoizpen Naparra, Netflix euskaraz ekimena, Sortzen Eskola Publiko Berrien aldeko elkartea, Tinko Euskara elkartea, Euskaltzaleen topagunea, Irumia Twitch ekimena, Uema, Udako Euskal Unibertsitatea, Zinema.eus ataria, Zinemak euskaraz ekimena eta Zukugailua elkartea. Esan bezala, gaurko agerraldi honen helburu nagusia euskarazko ikusentzunezkoen aldeko manifestua aurkeztea da, baina horretan sartu horretik beharrezkoa iruditu zaigu azken egunetan bolo-bolo dabilen berri baten inguruan gure irakurketa egitea. Hain zuzen ere,
Espainiar estatuko ikus-entzunezko lege orokorra tramitazioan sartu da. Pantaiak euskerazek bere sorreratik aldarrikatu izan du estatuko ikus-entzunezko lege orokor horretan hizkuntza gutxituei 7,5% kuota ezarri behar zitzaiela. Ildo horretatik kontseilua ekimen eta tokikomenekin batera emendakin bat ere aurkeztu zitzaion legeari. Azkenean, badirudi legearen lehenengo zirriborro honek 6% kuota ezarriko duela, baina soilik estatuan egoitza duten plataformei aplikatuko zaiela. Guretzako funtsezkoa da estatutik kanpo egoitza duten plataformei eta merkatuan nagusi diren plataformei, hau da Netflix, HBO, Prime Video, Disney Plus eta bar, hori ere legea aplikatzea. Bestela, lege honek izango duen eragina oso txikia izango baita. Eta horregatik, euskalgintzarekin eta Galiza eta Kataluniako eragileekin bultza egingo dugu emendakinen bitartez, orain legebiltzarreko tramitazio parlamentarioan bete behar hori ezarri dadin. Hau argituta, gure irakurpen txiki hau eginda, orain bai, hilabete guzti hauetan, euskalgintza eta ikus-entzunezko alorreko hainbat eragilerekin lantzen aritu garen manifestua aurkeztuko dugu. Euskal ikus-entzunezkoen aldeko manifestua. Idatzi hau sustatu dugun eragileok, geroz eta anitz eta zabalagoa den ikus-entzunezkoen munduan euskararen presentzia gero eta txikiagoa dela ikusita, eta egoera honek euskaldunon orainean eta batez ere etorkizunean izan ditzakeen ondorio konponezinekin arduraturik, gure hizkuntzan bizi ahal izango garen etorkizun bat ziurtatzeko beharrezkoak diren neurri hauek proposatzen ditugu. Eusko Autonomia Erkidegoko 10/1982 euskeraren erabilera normalizatzeko oinarrizko legeak, bere 3. kapituluan, Nafarroako 18/1986 euskarari buruzko foru legeak, bere 3. tituluan, edota 1982ko erregio edo gutxiengoen hizkuntzen Europako kartak, bere 11. eta 12. artikuluetan, ikus-entzunezkoak gure hizkuntzan jasotzeko herritarrok dugun eskubidea eta erakundeek hau bermatzeko duten betebeharra aipatzen dituzte. Euskal Herrirako, hau da, euskararen lurralde osorako proposatzen ditugun neurriok, hizkuntzaren normalizazioan pauso sendoak ematea, euskarazko ikus-entzunezkoen produkzioa sustatu eta edatzea, kalitatezko bikoizketa eta azpidatziak indartzea, eta euskarazko kultura eta ikus-entzunezkoen kontsumoa sustatzea dute helburu. Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako Foru Komunitateko eta Ipar Euskal Herriko alderdi politiko eta eragileei eskatzen diegu aldarrikapenok bere egin ditzatela eta euskarazko ikus-entzunezkoen industria, gure kultura eta gure hizkuntza dagokien lekuan jartzeko lan egin dezatela. Hona hemen, ikus-entzunezkoen alorrean euskararen etorkizuna ziurtatzeko eskatzen ditugun neurria. Lehenengo neurria, euskarazko ikus-entzunezkoen sektoreko finantzaketa publiko argitzea eta handitzea. Ikus-entzunezkoena sektore estrategikoa da, ekonomia, gizarte kohesioa eta bereziki hizkuntza eta kulturaren ikuspegitik. Euskarazko ikus-entzunezkoen arloa aro digital berrira egokitzeko politika publiko sendoak behar ditugu. Datuek erakusten dutelako egunerokoan biztanleen gehiengoarentzat ohiko kontsumo bidea aldatu dela, bereziki gazte gehiarentzat. Horregaitik hurrengo neurriak eskatzen ditugu. Lehenik, gardentasuna, zehaztasuna eta irisgarritasuna eskatzen dugu erakunde publikoek ikus-entzunezkoetara bideratzen duten diru kopuruetan. Bigarrenik, gure lurraldeetako erakundeek euskarazko ikus-entzunezkoetara bideratzen duten diru kopurua handitzea eskatzen dugu. Diru laguntzak, programak eta bat. Euskal Autonomia Erkidegoan bideratzen diren diruaren erdia gutxienez euskarazko edukietara izan dadila proposatzen dugu. Eta Nafarroako Foru Komunitatean eta iparraldean hizkuntzaren arteko berdintasunera bidean euskarazkoetara bideratzen den dirua progresiboki handitzea eskatzen dugu. Hirugarrenik, nazioarteko edukiak euskarara bikoizteko diru laguntza lerroak sendotzea eskatzen dugu. 2. Euskal Irrati Telebista indartzea eta hau euskararen normalizaziorako tresna bihurtzea.
EITB Euskal Herriko euskarazko ikusentzunezkoen industriaren motorra izan behar du. EITB-ren 5/1982 sorrera legeak aipatzen dituen normalizazio helburuak lortzeko. Horretarako, honako neurriok eskatzen ditugu. Lehenik, aurrekontuetan eta programazioan euskarazko kateei lehentasuna eman eta euskarazko kalitatezko ikusentzunezko edukiak nabarmen ugaritzea. Bigarrenik, EITB-ren seinalea Euskal Herri osoan eta euskarri desberdinetan eskuragarri egotea. Hirugarrenik, EITB-ko gaztelerazko kateek ere hizkuntzaren normalizazioan tresna eraginkorrak izateko eta erdaliztunak euskarara gerturatzeko, gaztelaniazko kateetan euskara ikusgarri izatea eskatzen dugu, beharrezkoa denean gaztelerazko azpidatziak erabiliz. EITB-z gain, euskarazko tokiko telebistak indartzea ere eskatzen dugu, hauek ere funtsezko papera betetzen baitute euskararen normalizazioan. 3. Euskarazko streaming plataforma bat sortzea. Euskaraz sortutako eta euskarara ekarritako nazioarteko edukiak bilduko dituen plataforma bat beharrezkoa da. Euskaldun komunitatearen streaming plataforma nagusia bihurtuko dena. Plataformako edukien edapen eskubideek euskararen eremua bere osotasunean kontutan hartu beharko lukete. Eta tresna honek Euskal Herri osoan eskuragarri egon beharko luke. Honetarako neurri hauek eskatzen ditugu. Lehenik, erakundeek egin dezatela honen aldeko apustua eta babes ditzatela diruz norabide horretan egon daitezkeen ahaleginak. Eta bigarrenik, streaming plataforma horretan, euskaraz ekoiztutako edukiak biltzeaz gain, nazioarteko eduki arrakastatsuak euskarara itzultzearen aldeko apustu argia egin beharko dute. 4. Streaming plataforma nagusietan euskararen presentzia bermatu eta areagotzea. Azken datuen arabera, euskaldunon gehiengoak kontsumitzen ditugu streaming plataformak. Instituto eta unibertsitateko gazten artean, ia 80%. Merkatuan nagusi diren ordainketa bidezko plataformetan euskararen presentzia hutsaren hurrengoa da, eta egoera hau aldatzea erabat beharrezkoa da hizkuntzaren etorkizunerako. Horretarako, Euskal Herriko erakunde eta alderdi politikoei neurri hauek eskatzen dizkiegu. Lehenik, estatuetako ikusentzunezko lege orokor berrietan eragitea euskararen presentzia bermatzeko, euskarari gutxieneko kuotak ezarriz, bai euskarazko ekoizpenetarako, bai katalogoan euskarara bikoiztu eta azpidatzitako edukien kopuruan. Bigarrenik, Netflix, HBO Max, Disney Plus, Amazon Prime Video eta gainontzeko plataformetan euskarazko edukiak berma ditzatela beharrezkoak diren neurriak hartuz. Erakundeei plataforma hauekin negoziatzeko eskatzen diegu. Alde batetik, lehendik euskaraz sortutako edo euskarara bikoiztuta edo azpidatzita dauden plataforma hauen katalogotako edukietan, euskararen aukera gehitzea eta euskararen eremu guztiari eskaintzea. Horrez gain, estreinaldi berrietan, euskarazko bikoizketa eta azpidatzi berriak sortzeko prozesuan, era proaktiboan parte har dezatela. 5. Zinemaren lege propioak sortzea. Euskarak zinemetan duen presentzia eskasari irtenbidea eman eta zinemak euskaraz gozatzeko euskaldun komunitateak duen eskubidea bermatzeko hurrengo neurriak eskatzen ditugu. Lehenik, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroako Foru Komunitatean zinemetan euskararen presentzia legez bermatu eta areagatuko duen zinemaren lege propioak behar ditugu. Lege horiek industria zinematografikoa zuzenduko duen marko arautzailea ezarriko lukete. Zinemetako emanaldien ehuneko esanguratsua euskaraz ere izan dadin bermatuko duena, bikoizketa eta azpidatzien bidez. Euskal Autonomia Erkidegoan emanaldien erdia gutxienez euskaraz ere eskaintzea bermatuko da, eta Nafarroko Foru Komunitatean lekuan lekuko egoera soziolinguistikoa aintzat hartuta euskarazko eskaintza handituko da modu progresiboan, hizkuntza ofizialen arteko berdintasuna lortzea helburu. Bigarrenik, Ipar Euskal Herrian, ikusentzunezko arloan eskumena duten erakunden arteko mahaian, zinemetan euskararen presentzia bermatzeko neurriak hartzea eskatzen dugu, baita Frantziako legegintzan eragiten saiatzeare. 6. Bideojokoetan euskararen presentzia bermatu eta sustatzea. Bideojokoen euskarazko eskaintza bermatzeko honako neurriak proposatzen ditugu. A. Bideojokoen garapen, animazio eta software diseinu ikasleei
euskaraz sortzearen garrantzia azaltzea eta beraien eskoletan euskaraz sortzeko baliabideak eskaintzea. Bigarrenik, Euskal Herrian bideojokoen garapenean ari diren sortzaileak eta enpresak euskaraz lan egin ahal izateko diru laguntza sorta prestatzea. Eta kanpoko ekoizleei beraien produktuak euskaratzeko erraztasunak bideratzea. Hirugarrenik, euskarazko bideojoko eta software teknologia terminologia bateratua garatzaileekin, itzultzaileekin, ikertzaileekin eta euskara irakasleekin elkarlanean sortzea. Eta laugarrenik, bideojoko banatzaile, saltzaile eta enpresa handiek, PlayStation, Microsoft, Nintendo eta bat, online zerbitzu propioetan bideojokoen hizkuntza zehazterakoan euskararen aukera gehitzea eta iragazki bezala erabiltzea. 7. Sortzaile plataformetan euskararen presentzia bermatu eta sustatzea. Sortzaile plataformetan eta sare sozialetan euskarazko edukiak sustatu eta sortzaileak babesteko honako bideak proposatzen ditugu. Lehenik, EITB Euskal Herriko eduki sortzaile nagusia izanik, bere edukiak sortzaile plataformetara bideratzea eta plataforma hauetan eduki esklusiboak sortzea eta EITBek sortzaile euskaldunekin kolaborazioak egin eta hauen ikusgarritasuna areagotzea. Bigarrenik, sortzaile plataformetan ikus-entzunezko proiektu egituratuak sortzeko diru laguntza publikoak bideratzea. Hirugarrenik, sortzaile plataformetan euskara hizkuntza aukera bezala bermatzea eta hau edukiak iragazteko baliagarri izatea. Eta laugarrenik, gazteek edukiak euskara sortzera eta kontsumitzera animatzeko kanpainak sortzea, hauen kontsumo arduratsua sustatuz. 8. Ikus-entzunezkoen lege propioak sortzea. Arloa bere osotasunean legez arautuko duten ikus-entzunezkoen lege propioak sortzea beharrezkoa ikusten dugu eskumen hori duten lurralde administrazioetan. Lege hauek lantzea beharrezkoa da Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroako foru komunitatean. Europar Batasunaren 2018/1808 zuzentarauaren transposizioa abiapuntutzat hartuta, EAE eta Nafarroako legebiltzarrek euren lurralde eremuetan ikus-entzunezko eremua arautu eta euskararen erabilera bermatu behar dute. Bigarrenik, Ipar Euskal Herrian, ikus-entzunezkoen arloan eskumena duten erakundeen arteko mailan, euskararen presentzia bermatzeko neurriak hartzea eskatzen dugu, baita Frantziako legegintzan eragiten saiatzea ere. 9. Lurralde administrazio bakoitzean ikus-entzunezkoen kontseilu propioa sortzea. Aditu independentez osaturiko ikus-entzunezkoen erakunde publiko horrek bermatuko luke bere eskuduntzen markoan dauden ikus-entzunezkoen arloko legeak, gardentasuna, aniztasuna eta neutraltasuna betetzen direla, besteak beste. Kontseilu horren ardura bereziki euskaldunon hizkuntza eskubideak betetzen direla gainbegiratzea izango da. Balizko kontseilu horiek edo horien faltan lurralde bakoitzeko beste egitura instituzionalek euren arteko koordinazio organo egonkor bat izan beharko lukete. Eta bere helburuen artean, euskarazko ikus-entzunezkoan inbertitutako baliabide publikoen eraginkortasuna bermatzea eta euskararentzat publiko berriak berenganatzea egongo lirateke. Eta azkena eta 10. Espainiar eta Frantziar kate publikoek edukiak euskaraz eskaintzea. RTV eta Groupe France Television diru publikoz finantzatzen diren irrati telebista taldeak izaki, estatuetako hizkuntza aniztasuna euren programazioetan bermatu dezatela eta edukiak euskeraz eskaini ditzatela eskatzen diegu. Batetik, EAE eta Nafarroarako albistegien deskonexioak euskaraz ere eskaini ditzatela. Bigarrenik, Klan, haur eta gaztentzako kate publikoan edukiak euskaraz eskaini ditzatela. Eta hirugarrenik, France 3 akiten telebista katean euskarazko eduki gehiago eman ditzatela. Hemen sinatzen dugunok, ikus-entzunezkoetan gure kulturaren eta hizkuntzaren defentsan aitzindari lan egiteko konpromiso hartzen dugu. Eta euskal jendarteari ere eskatzen diogu konpromiso hartu dezan, eta orain artean bezala bide lagun izan dadin. Berriro ingo dugu bai, ja. Bai, bueno, Igual igual beraiek ere igual argazkian agertzea aukera izan dezaten horrela.
artatzeko eta.